izaten hartzen San Fermin jaiei tamaina. Hemen parrandan eginak ditut makinatxo bat azaina. Gaur bertxotara, sarasatera ta hau da txoko bikaina. Ea saioa egiten dugun denok gozatzeko aina. Ea saioa egiten dugun denok gozatzeko aina. Arratsaldeon, Iruñaldeko zapigorridun piratak, nik itxuri bat aurkitu dut nik naiz aztu zaizkidan prakak. Normalak dira aulkita bafle eta mikroen hiru hankak. Baina harritu nau aurrean dugun borobiltxo honen plantak. Agian hortik sartuko dira entzuleen esku zartak. Arratsaldeon zazpiak pasa, jada ez dago sargori. Asteburuko buru hausteak, irentsi aldira ongi. San Fermin besta kosmopolita, hizkuntza anitza den hori. Euskal oasi txikietara, ongi etorri den hori. Asbedi gure jarduna, doinuduna berbaduna, doinuduna berbaduna. Bilientzo zurita, bilientzo beltz, gatoz zugana laguna. Zuk irakurta kanta dezazun, paparrean dakarguna, paparrean dakarguna. Gaiekin hasteko, subtitula bat, favorez? Demagun, ez du zertan gaur ekarri duzuen arropari buruz, edo ez du zertan gaur ekarri duzuen arropari buruz kantatu behar baino, demagun etxean bueltaren bat eman diozuela gaur ze jantzi ekarri. Ze kamiseta, ze arropa, ze mezu, ze marrazki, ze kolore. Zergatik ekarri duzu hori? Ona nola txukun txukun, agertu beharra dagoen. Ze kamiseta ekarri pentsata pentsa nengoen.
armariora hurbildu eta aukeratu zait ondoen. Justu ekarri nahi nuen ura, garbitu gabe zegoen. Janzteko orduan ez dut bururik sobera hausten, txankleta okin ari naiz playako itxurari eusten. Ator xuria bakarra daukat bi ezpaititut erosten, eta bakero puskatu hauek ez dakidalako josten. Lehenik kamiseta bat bi, azkenerako 14. Beltza zergatik jantzi, pentsatuz pasaz hainbat gau. Igual jendeak errango luke, kamuflatzeko dago hau, baina egia aitor dezadan, argalago egitena. Naiz beltza aldarrikatu, kalean zenbait aldarrik, nik pentsau dut ekartzean nik isuria bakarrik. Taste osoan ez gaitzatela, hartu hainbeste albiste larrik, ta ez dezala inork eduki, beltza ekarri beharrik. Nik itxuririk ez daukat, egia da ez da broma, ta horrexegatik beltzez ailegatu naiz gaur hona. Soinean jantzita ara zeintzen, jarri freskatzen ziona. Dagoen giro beroarekin ez alda esaldi ona. Inork ateratzekotan estadistika haundiak, bitxikeria bat badu tabladuko irudiak. San Fermin ez da ala ere beltzez etorri dira erdiak, ta ze bitxia gaur txuriz gatoz Nafarrak ezkaren biak. Pentsa ezazu mugarik, gaur ez duzula igaro, bitan pentsatu adunik, bai bitan baino gehiago. Estetikakin autua eginda, izan nahian argalago, baino ametxen ondoan jarriz, kamiseta sobran dago. Nolazken hilabeteak fresko xamar joan
pentsau dut izterrak biztan jartzeko probez dagidan. Aize freskoa belaunetatik goran ze plazer segidan. Irri gaizton bat irtetzen bazait, baki... Lagunak zarete bia. Arras San Fermin zalea. Hala ere, San Ferminak desberdin bizi dituzue. Zueneko, lasai atratzen zara etxetik, eta bestak ara eramaten zaitela? Ba ara. Bertzaldera? Bertzaldera. Taberna batera? Txosna batera? Plaza batera? Ara joaten zara lasai, gustora. Zu, Xabi, ez zara etxetik ateratzen, egitarau ofiziala irakurri gabe, alternatiboaren alternatiboa. Egitarau guztiak buruz dakizkizu, eta hemendik ara egitarauari beira ibiltzen zara. San Ferminetan denok aukera daukagu nahi ainakoa. Zutena ongi estudiatuta, ta jantzi guapoa. Nik elen hola eginten nuen behin esan arte nahikoa. Sekula ez da eta betetzen aurre ikusitakoa. Lehenik zortzitan entzierroakin, telebistatik anparte, eloeraldoiak amaikesatik, ez dira izan aparte. Ta zu guztiaz paso egitaraua da kalte, lehen egunean mozkortzen Arrazoi duzu ni biltzen naiz garagardo litrotan blai. Kalera irten ta egon gabe programatu denaren zai. Kalean bada aski aukera, aski jende eta aski jai. Zerbait parean tokatuz gero, ongi bestela ere bai. Ofizialak ingoiz apartean, atxaldez alternatiba, egitaraua tolesten abil, eguneroko neurrira. Baina ze egun dugun gaurkoa, ere azten dutira. Zer den eguna eta zer den gaua erlojuari begira.
Ta zertarako jarri bilatzen gauta egunaren marra. Ni etxetik irten ta ibiltzen naiz kalez kale barraz barra. Aldela beti ateratzen naiz kartera bete xamarra. Ta etxeko giltza ez galtzea da nere ardura bakarra. Beraz kartera bero daukazu, ta gauerdian epela. Jakizu nire egunik egun, aurreztear nabilela. Egitaraua merkea dela, ta jarraitzen dut horrela. Zure ondoan nireak dira, merkeagoak direla. Banik nahiago dut ibiltzea beiratu gabe faktura. Tragoak hartu lagunen edo bestelan ere kontura. Baina San Fermin jaiak hain justu ederrena ez aldu ba. Bakoitzak goza ditzakeela berak nahi duen modura. Egitaraua anitza dela, hori daukagu seguru, eta parranda kalean dago beti inguruz inguru. Banai duenak egin dezala, bere buruak inburu. Kale batean zuk eta biok, topo egin behar dugu. Zatozte orain amets eta miren favorez? Toko-toko eta abraulia zarete, erraldoiak. Aurten, zuek agertzen zarete San Ferminak iragartzeko kartel ofizialean. Kartelez lepo dago hiria, eta gaur kartel horietako batekin parez pare topo egin duzue. Begira zaudete. Haien miren goiza pasadut nere hilelatza horrazten. Orain kalera atera eta beti da zerbait ikasten. Ni toko-toko eta pankartak ez dit bista galerazten.
Beti azal beltzak ez dira hemen festa giroan marrazte. Naiz karteletan abilak diren, belztasunari eragiten, enago ziur nongoak garen, benetan ote dakiten, gure kideak trentzak egiten, azeran pentsa zer leiken, ordea haiei inok ez die, agurrik ere egiten. Kaja laboral baten leioan pentsa biok ze balio. Braulia lasai zaudezu baina nola ote dabil Braulio. Nere atzean beltz bat top mantan saltzen ari da propio. Baina udaltzain bat etorri da ta toko-toko egin dio. Ta udaltzainak esango dio, barkanik hause dut lana, ta saltzaileak korri egingo du, lepoan hartuta zama, ta herritarrei itxurak eriz, ez hurbiltzeko gugana, ez alda hobe kartelak barik, jartzea ispilu bana. Baina ez da beti oso ziurra ispilu ez fidatzea. Eta aski da periodikoek diotena beiratzea. Naizta Iruñan nere azalbeltza tokatu den maitatzea. Lehen bezala ez dugu libre New Yorken desfilatzea. Itxasoaren beste aldera, pasatu zara saltoan, ordea ona begira nauni, geure lurra dalakoan, naiz karteletan ta egunkaritan, jarri gaituzten atoan, oroituko aldira gurekin, jaiak pasatutakoan.
garaiak pasatuta ez gaituzte, gu Goretxiko elizan. Ez gara egongo Gaztelu plazan, kioskoaren gerizan. Pobre de mia pasako data, bionpatua zen izan. Almazen baten hautsa pilatzen euren kontzientzien gisa. Kartel aurrean jartzean nola liteke baina trantzea. Pobre de mia aipatu duzu, ta ikusi gure atzea. Aski dugu ta ez dagokigu, gehiago biktimizatzea. Baizik beraiei utzita geure lekua okupatzea. Eneko, zata favorez? Eneko, zu Sanferminetako bertze pertsonai ezagun bat izanen zara. Karabinagre. Ailegatu dira Sanferminak, eta zu noski hemen zaude berriz ere. Uztailak 6 data ona da, jendea berriz biltzeko, jantzi onenak kale soinean jantzi, ta kalean ibiltzeko. Ta kalean ibiltzeko, ta nik berriro badaukat lana, umeekin aritzeko, ume mordoa sexu kolore eta edade anitzeko. Hementxe nator itzeko, uztailan 6 jaiotzen naizta 14ean hiltzeko. Uztailan 6 jaiotzen naizta 14ean hiltzeko. Naiz askorentzat zezenak izan, San Ferminaren oinarri,
Ume mordoa agertu oida, karabinagren egarri, karabinagren egarri. Batzuk gustora hurbiltzen dira, besteak estuta larri. Ta aurten zerbait pasada aurrez ez nunanik iragarri. Ta mindu naiz izugarri, bierraldoiak kartelean ta zerba ez nauteni jarri. Bierraldoiak kartelean ta zerba ez nauteni jarri. Potxintxa hartu eskuan eta nik badaukat nahiko arte, festa giroa hobetu dadin, nigan zenbat borondate. Nigan zenbat borondate, baina ni diseinatu nindunak, egin nahi zidanez kalte. Ze itxusia egin ninduen, nor naik ikusi dezake. Aurrek beldurra didate, daukadan ozpin muturronekin nola maitatuko naute. Daukadan ozpin muturronekin nola maitatuko naute. San Ferminetan, behar bada honitz, edo honitzek ez duzue gogoan izanen, baino saindu bat dago, San Fermin. Eta hemen dugu, San Fermin. Amets. Bertze hiruak San Fermin zaleak zarete, baino sainduaren zaleak. Eta aurten ere, urtero bezala, zerbaiten eske joan zarete beregana. Mugarik gabe irteten naiz ni, Iruñan kalean barna, egun hauetan ahaztu ohi ditut familia eta lana. Ta aurten ere berriz eskean etorri naiz zure gana. Etxeko giltzak ez galtzea da nik eskatzen dizudana. Etxeko giltzak ez galtzea da nik eskatzen dizudana.
etxeko giltzak patrikan oial txiki bat arkupe. Galdu ezkero etzin itzuli kriston problema zenuke. Atletikeko jaberotxo bat erantziozu nik uste. Bilatu ezkero udaltzain eta denek eramango dute. Bilatu ezkero udaltzain eta denek eramango dute. Urte guzian errezatzen dut, hortako badut indarri, baina gaur zaude pare-parean, ta eskatzen dizut beharri. Eguraldi ona nahi nukenik, ta horrek ez du ezer txarrik, baina alare urte guziko, ta ez festetan bakarrik. Baina alare urte guziko, ta ez festetan bakarrik. Hori gehiegi eskatzea da, pentsatu ze eragite, zazpi egunez agintzen dut nik hori guztiek dakite. Eguraldi ona izango duzu, zaude lasai Xabi maite. Urte osorako nahiko bazenu Arantzazura joan zaite. Urte osorako nahiko bazenu Arantzazura joan zaite. Eskanezaken manadako bostkidentzako mendekua, eskanezaken euskararentzat dendetan errespetua, eskanezaken jakitea zein den jaion baten sekretua, baina Bizkaitik natorta nahi dut aparkatzeko lekua. Baina Bizkaitik natorta nahi dut aparkatzeko lekua. Ni santu ba naiz egurrezkoa, ez alkate eta ez apaiz. Soluzioa horri bilatzen gertaliteke nahiko gaitz. Sarasatera joan zaite autoz, erdian utzi zazu maiz. Ta bentanilan jarri paper bat ni miren amuriza naiz. Ta bentanilan jarri paper bat ni miren amuriza naiz. Urteak daramatzazue San Ferminitaz gozatzen. Baina gauzak aldatu dira. Aur koskor banaren gurasoak zarete, bakotxak berea. Eta lehen tabernaz taberna egiten zenuten topo. Baina orain, erraldoien gibeletik edota barraketan ikusten duzu elkar egunero.
zortzi terditarako, altxa garaia da, umeak hartu eta erraldoietara, mosto eskatzen gabiltz, barratik barrara, festa ez da aldatu, gu aldatu gara. Festa ez da aldatu, gu aldatu gara. Naiz suma genezaken, kambio hau lehendik, bigarren ez elkartu, gara gaur hemendik, ta konfiantzan gaudenez, hauxe nahi nukenik, ezedentzi hartzea, amatasunetik, ezedentzi hartzea, amatasunetik. Nik ez dut estedentzi, hori entzun garaiz, naiz betaurreko beltzez, kamuflatu alaiz. 3 egun lo egin gabe, ibili nintzen maiz, ta orain umen atzetik gehionekatzen naiz. Ta orain umen atzetik gehionekatzen naiz. Lehen egoten ginena, gu zerbeza galdez, ara nola aldatu, garen orain aldez. Ein daigun erdi bana, ialden ala ez, zuk zaindu itzazu goizez, tanik arratsaldez. Zuk zaindu itzazu goizez, tanik arratsaldez. Jaja errango dizut, ausartu altzara, ez da akordiona, hori behar bada. Neretzako eguna, ta zuretzat gaba, hori ez da eszedentzia, ventajismoa da. Hori ez da eszedentzia, ventajismoa da. Bakarrik segi behar, ze erremedio betaurreko beltzekin, serio, serio, gu entretenituta, umeak dedio, zureak nireari, koska egin dio, zureak nireari, koska egin dio.
baina lasaitu zaitez, txikikeria da zure frustrazioa, pasazaio jada. Beraz molda gaitezen erdibanetara, ni erraldoiekin ta zubarraketara, ni erraldoiekin ta zubarraketara. Zureak ditu hiru, nireak bi urte eta ohartu gabe koska, hor egin digute, akaso igual oitu, egin behar genuke ze 10 urte barru, berdina ingo dute, ze 10 urte barru, berdina ingo dute. Beraz ziklikoa da bizi baldintza, ta zertaz dena ikusten, dut nik horren grisa. Nik egitarauakin pasa dut bizitza, benga isilduta guazen berandu gabiltza, benga isilduta guazen berandu gabiltza. Oinarte ez didazu, berbarik moztuta, gustora aritu naiz, zuri arrapostuka. Umeak hortzak ainda, barreak ostuta, tagu etxera goaz, hortzak zorroztuta, tagu etxera goaz, hortzak zorroztuta. Eneko eta Amets. Altsasuko bi gazte zarete. Duela gutxi kartzelaratuakoak. Lehenbiziko aldiz, Sanferminak urrundik bizitzen ari zarete. Naiz egin digutenak ez daukan izenik, gaur ere esnatu naiz alik ta goizenik. Pantalla hortan ez da gaur falta zezenik, ez pentsa telebistaz hain polita denik, justua balitz hortxe egon behar nuenik. Bisitara bidean
aita eta ama, guk soinean bidaia luze horren zama, eta hor telebistan ze jende andana, lagunak ere juergan Iruñean barna, ta hori da gutxien inporta zaidana. Banik irudimena martxan daukat hemen, neu ere entzierroan baini joa omen, ta nere atzetikan lauzezen nabarmen, auzitegiko alfombra labaina dena den, ta ez dakit plazara noiz helduko gare. Ametxetan badago 11 genero, OBZ-en aurrean 7 kartzelero, pentsatzen hasi eta jartzen bainaiz bero, ziega iluna zer den probatuta gero, OBZ-en zezen batek harrapatuz gero. Zezene gutxienez badute kupira, baina guardia zibilez ez gintezke fida. Akusazio falsurik ezin erretira, biok gaurrekarriak horren urrutira, ta hori ezkeniela belarritik tira. Eurek behar lukete herritik aparte, baina herritik urrun gu hemen gauzkate. Hala ere aurrera pasartez pasarte, pentsatzeak ez diguta egingo kalte, sarri izango garela festa horren parte. Baina beraien festak pentsa zenbat doai, gu adibide erori litekela nor nahi, eneko Iruñean nork egingo du jai, eliteke ibili inor libre lasai, poliziei beldurta legei ere bai. Ta daramagu urte mordoa horrela, hau alda bukatzerik ez dugun novela,
guretzat daukatena momentuz kartzela, ta egon beharra dugu aldugun bezala, aldutenek festa goza dezatela. Nere gomendioa horrixe eusteko, irriak balio du kateok austeko, guk hemen 10 urte erdi sinisteko, herriak gai dugula argi bat pizteko, kartzelak zabalduta kuartelak isteko. Asmo hortan genbiltzan herrian aspaldi, horrek ekarri digu ondorio ugari, momentuz guretzako kartzela da sari, baina segi kanpoan ari eta ari, ta guk hemen eutxiko diogu goiari. Aldatuko da kale giroa, jendea eta abarra, ziur bertsoa izango dala, aldatuko eztan bakarra. Nola izango diren San Ferminak, orain pentsatzen jarrita, guztiok igual joango gara ta fosforitoz jantzita. Laizter entzierroa izango da pantailan nor gehiago irten, jarri zezenaren aurrean ta denak selfie bat egiten. Naiz aldaketa aipatu duzun entzierroaren arira, hori zezenak San Ferminetan existituko badira. Ta bizkaitarrok aparkau ezin tamore emango dugu, ta San Ferminak Iruñan barik Bilbon egingo ditugu. Nik aldaketa gehigarriren bat, jarri nahi nuke behin epin, su artifizialak goian eta denok izozki batekin. Barkatu miren Bilboko gauza ez da ebazten erroman, Bilbon baino lehen egingo dira San Fermin jaiak Baionan. Ta kotxe zona ailegatzeko gaizki ibiltzen bazara,
Eska ezazu irits dadila bila besa Bizkaiara. Unikornioak eta sirenak ikusi ditut hor ara, ta Bizkaitarrok kotxean barik globoan helduko gara. Ezin ditut ongi irudikatu orain amesten hasita, San Ferminak berdinak ta, baina belate itxita. Politikoak ere festara giganten desfilen zehar, denek gigante bana berena asironek ez du behar. Imaginatu eta zerbaitek ez diguzten ikusten, benetan nola izango diren ta nola nahi genituzken. Eta umeak rebelau eingo dira nola asko dakiten, zakuak hartuta hasiko dira kilikienak egiten. Ikus dezagun bilakaera, gure fede hauen jabe, San Ferminak izango ditugu, igual santurikan gabe. Baizer San Fermin egurrezkoa baitago pipiak jota, ordezkoa ekarriko dute Txinan eindako robota. Ta guk sentitzen hasitakoan zartzaroaren sintomak, esango dugu garai bateko San Ferminak haiekonak. Eta uztartzen ez badira igual, errespetua ta festa, zezenak ere joango dira gizonen gandik ieska. Zein izango den etorkizuna, orain gure hitzez diogu, baina kasu igual txupinazoa Donald Trumpek botako du. Eta 2100 betekada labrit horrek, oraindik finala baietz jokatu oinatzek eta aimarrek. Imaginatzen gabiltza baina nere ustetan nahikoa, sekula ez da eta betetzen aurre ikusitakoa. Eta egunean ez dakit hemen izanen garen, espero ezagun gaur, bihar eta eduen urtean baietz. Aurtengoak hitzeko agurrak aitikotugu, eta hemendik eskar mile denei, eta segi bestekin gozatzen. Nola izango diren geroko
mutilak edota neskak, nola izango bertsolariak, zezenak edo orkestak, festak iritsita zertan hartu hori pentsatzeko kezkak, unerik une egunez egun goza itzazue festak, unerik une egunez egun goza itzazue festak. Neronek ere beste hainbeste, bai neskata bai mutila, zazpi egunez edota zortziz irten bedi borobila, eta gainera errespetuan eindenek parranda pila, ta berritxarrak soilik atzoko kontzertua izan dadila, ta berritxarrak soilik atzoko kontzertua izan dadila. San Ferminak ditugu koloreko laxa, txarangaren erritmo, txistuen konpasa, erraldoien atzetik, umeen jolasa, ez daztu min gainean, euskaldun solasa. Honen altzeke dator, besta onak pasa. Honen altzeke dator, besta onak pasa. Eskerrik asko estimatzen da, zuek gugana etortea. Saiatu gara gaur iragartzen, etorkizunan sortea. 2019 ere geroa otea, nik desio dut gu hemen eta zuek hortxe egotea, zuek hortxe egotea. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.